Ene ispirituan bazen zenbait pertsu, oraio den guzia etzera itustu. Zertaz dutan solaza emazue kasu, esplikatuko baitut ahal bezain justu. Zahar bezain prestu, odolaz autostu, bihotza ere lastu, gorputza beraztu. Oraino gazte banintz banuke gostu. Zahar gazte arteko hau da parabola, zuzen esplikatzia einbat gogor da. Gaztea ez daiteke adin batez molda, gorputza sendo eta azkar du odola. Zaharra ez da hola, iragan denbora, etortzen gogora, eta ezin kontsola. Nekez bihurtzen baita zahar arbola. Egunak badoazi, egunen ondotik, ez dira elgarri duri joaiten argatik. Atzo iguzkiaren distira zerutik, egun nobela jalgi itxaso aldetik. Euria ondotik, azida gogotik, edoien barnetik, hortakotz badak